Horren beste marrazki, guzurreta egi, kantatu doguzpenak, ta iru lau alegri, nahiko txiste eskazak, zen nahiko komeri deuko gu hemen ezin, atzeko eizegi, beraz kantau daiogun gura dugunari. Beraz kantau daiogun gura dugunari. Eskerrik asko Unai, Kandinski bat zara. Margoaren bidea abanguardiara, buruan dau margoa, hor margo bat ara. Naiz Lubreko Picasson kuadroak atara, Unairen aurpegia asko zobea da. Unairen aurpegia asko zobea da. Kandizki esan dozu, pinturari maitez, ondo hartuko deutzut, txarrik ez dau bapez. Ta bide bat zabaldu, dozu hain zuertez. Pintura ta gu laurok, ontxe batu geinkez. Nik beti ikusi zaitut zu pixkat belazkez. Nik beti ikusi zaitut zu pixkat belazkez. Soroiaren ikasle, sortua mundura, zuloagak jarraitu, eban abentura. Zumetan abanguardia, estrambotiko ura. Bai Belazkez nauzuni, dakizun modura, tazuk deko zu kriston, menino itxura. Tazuk deko zu kriston, menino itxura. Hori zerrenda egin, dozunazuk dida. Ze jakintza zabala, ta zuzen arira. Tanik neki zandanak, bota dozuz biba. Banoa Agirrera, Ruizera, egira. Nigaz ikasi eben lagun batzuk dira. Nigaz ikasi eben lagun batzuk dira. Marrazketan klasean, anire negarra, kurba ateratzen zan, behar zena zeharra. Kompas eta reglagaz, galdurik iparra, firma zan, beltzune bat, nire atzamarra. Argatik izen batzuk ikasi beharra. Argatik izen batzuk ikasi beharra. Ba gustatzen jateta, noan marrazkira. Belazkez berritu bat, dakarre argira. Ze adierazpide indarra, ezin dot deskriba.
erregein leinuen gainbera deriba, euren artean ezkondu talakoak dira. Euren artean ezkondu talakoak dira. Ez da hain logratua, esan behar dut karai, erregeen zapatak adierazteko gai. Zegerriko da hori, azizko egon lazai, txupatxusa eskuan, takoroaren zai, baina aurpegia behintzart, borboiena da bai. Baina aurpegia behintzat, borboiena da bai. Ez tozu ikusi ala saioko kartela, horregaz bete dabe atzeko papela, gu kristonak esaten horrela onela, dino atzetik behingoz isil gaitezela, ze Freddy pentsatzen dut geu biok garela. Ze Freddy pentsatzen dut geu biok garela.